Euskadi 20. mendean. Euskadik zabalkunde ekonomikoa handia izan zuen industriaren garapenarekin. Eta horrez gain, migrazio mugimendu garrantzitsua gertatu zen, bereziki Bizkaiko eta Gipuzkoako industriagunetara. Diktadura eta Bigarren Errepublika. Primo de Riverak dimititu ondoren eta ark nazionalistei egindako represio gogorra amaituta erregimen demokratiko bat hasi zen. Eibar izan zen Bigarren Errepublika aldarrikatu zuen lehen udalerria, 1931. Bigarren Errepublikan autonomia estatutua erdiestea izan zen nazionalisten helburu nagusia. Eta horretarako errepublikanoekin aliatzea onartu zuten. Estatutuaren proiektuak Gipuzkoako eta Bizkaiko udalerri gehienan babesa izan zuen, baina ez zen gauza bera gertatu Araban. Horregatik, estatutua onartzeko prozesua atzera egin zen, 1936an gerra zibila bete-betean zela. Nazionalismoaren sendotzea. 19. mendean euskal kultura tradizionala berreskuratzea eta garatzea bultzatu zuen mugimendu kulturalak proiektu politiko sendo bati eman zion bide 20. mendearen hasieran. Sabinoaren hil ondoren mugimendu nazionalista berrantolatu egin zen. Sindikatu bat, Eusko Langileen Alkartasuna, ELA, eta Euskadi Egunkaria sortu zituzten nazionalistek. Baita simbologia nazionalista bat ere, Ikurriña eta Eusko Abendaren ereserkia. Eusko Alderdi Jeltzalea EAJ sendotu egin zen, afiliatu kopuruak izandako gorakada da horren erakusle. 1921an nazionalistak bi alderditan banatu ziren. Komunión Nazionalista Baska CNV joera moderatu koak Espainiaren esku hartzea izango lukeen autonomia baten aldekoak. Eusko Alderdi Jeltzalea EAJ Sabino Aranaren ideien oinordekoak eta Kataluniako eta Galiziako beste alderdi nazionalistekin harremanak sustatzearen eta independentzia lortzearen aldekoak. Gerra Zibila Euskadin. Frankoren armadak soldadu gehiago zituen, eta horrez gain, gizarte zibilen kontra bombardetzeko taktika erabiltzen zuen. Jendea beldurtzeko eta nazionalisten eta republikanoen armadak kilkiltzeko. Horiek izan ziren, hain zuzen ere, Euskadin tropa frankistek egindako jardunaren ezaugarri esanguratsuenak. 1936an, Gerra Zibilak beste norabide bat hartu zuen. Autonomia estatutua onartu baitzen eta lehen Eusko Jaurlaritza sortu baitzen. Lehendakariak Jose Antonio Agirre izanik. Eusko Jaurlaritza gerraren garaian. Eusko Alderdi Jeltzalea izan zen lehen euskal gobernu autonomoaren buru, eta gainera operazio militarrak zuzendu eta Eusko Gudarostea sortu zuen. Oso eraginkorra zen eta ondo hornituta zegoen. 1939an, gerra amaitu zenean eta nazionalak, Frankoren aldekoak garaile atera zirenean, euskal nazionalistak eta republikanoak Frantziara erbesteratu ziren eta handik frankismoaren aurkako jarrera erakutsi zuten. Frantzian ere ezarri zen Agirre lehendakariren lehen Eusko Jaurlaritza, eta bertatik Manuel Irujorekin lankidetzan Frankoren erregimenaren aurka borrokatu ziren. Ekonomiaren bilakaera. Gerra Zibila gorabehera, Euskadiko industriak oro har egoera onari eutsi zion. Izan ere, Euskadiko industria garrantzi handia izan zuen Gerra Zibilaren garaian. Armada frankistarako material ugari fabrikatu baitzuen. Gerra Zibila amaitu zenean eta batez ere 1940ko hamarkadan frankismo Euskadiko industriaren garapena bultzatu zuen. Izan ere, Espainia nazioartetik isolatuta zegoenez, Espainiako merkatua hornitu
nahi zuen horrela. Bizkaiak eta Gipuzkoak gerra zibilaren aurretik industrian zuten indarra bereskuratu zuten. Are gehiago, kasu askotan aurrera ere egin zuten. Araban, aldiz, 1970ko hamarkadara arte itxaron behar izan zuten industrializazioarako. Erregimen frankistako lehen hamarkadetan nahiago izan zutelako lehendik zeuden industriak bultzatu industria berriak sustatuk baino. Ekonomiaren hobekuntza handia 1970ko hamarkadan iritsi zen. Frankoren erregimenak politika ekonomiko berriak aplikatu zituen, eta politika horiek atzerriko laguntza izan zuten, inbertsioak egin ahal izateko. Horrela, Bizkaiko eta Gipuzkoako industriak hobetzeaz gainera industria berriak sortu ziren Araban. 1973an petrolioaren krisialdia iritsi zen, eta Euskadik ere pairatu zituen haren ondorioak. Izan ere, krisialdiaren ondorioz kalterik handiena izan zuten sektoreak metalurgia, zirurgia eta ontzigintza izan ziren, hau da, Euskadiko industriako sektorerik garrantzitsuenak. Horregatik, 1970ko hamarkadan krisialdi ekonomikoa bereziki gogorra izan zen Euskadin. Frankismoaren amaiera. 1975ean Franco hiltzean erregimen frankista amaitu zen eta beraz demokrazia itzuli zen Euskadira. 1979an autonomia estatutua onartu zen eta Carlos Garaikoetxea Euskadiko lehendakaria bihurtu zen. Demokraziaren bilakaera. Autonomia onartu zenez geroztik, indar politiko batek ere ez du lortu gehiago azoz gobernatzea Euskal Autonomia Erkidegoan. 2009ko autoeskundetara arte boterean egon zen, eta horren bestez Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaritza izan zuen alderdi politiko bakarra Eusko Alderdi Jeltzalea izan zen. 2009-2012 PSEE alderdiko Patxi López izan zen Eusko Jaurlaritzako lehendakaria. 2012an EAJ alderdiak irabazi zuen Eusko Jaurlaritzako lehendakaritza Iñigo Urkullurekin. 2011ko urriaren 20an gatazka politikoak hainbat hamarkada zeramatzala etak behin betiko sueten adierazi zuen eta euskal gizarte osoak itxaropen handiz jaso zuen berri hori.